laster, irratikoa, bazuk agintzen duzunean. Oso ondo, orain arte. Goizeko 10 eta 38 minutu ditugu eta prest ostegunero bezalaxe sustatuko lagunekin bat egingo dugu eta prest dugu hortxe ordenagailuaren bestaldean eta zuzenean Twitchen, Luisio Fernandez. Egunon. Egunon anaitze. Zer moduz? Lanean, oraindik, ez? Abenduko eguerretako porren zain, baina Bueno. uste dut datorren astean ere tokatuko zaigula berriz ere Bai. egotea, eta gero igual atseden-txo bat. Bueno, luzatuko duzu orduan. Luisio. Denok merezi ditugu porrak. Bai, noski. Bueno, Luisio, da beste ostegun bat gurekin, aurreko astean egunaz aldatu genuen, baino Durango komentatu genuen, bai, hori da. tokatzen zan bezala. Bai, eta zer moduz juntzan aurkezpenak, eta, bueno, Durangoko azoka, Luisio? Bueno, pues ez dakit, gure enpresakan produktu bat aurkezten zuela, esan genuen, bai. Eta, bueno, deskargen aldetik eta politu ibili dala esan dezaket, eta interesarekin eta deitu izan dutela beste medio batzuetatik, eta nire lankide batek gehiago dabilena horretan arekatzen ditu. Eta, bueno, alde horretatik ondo. Eta bestela, bueno, kronika eta irakurri ditugu, Durango jendez gainezka egontzela, pandemiaren garaia pasatuta. Eta, bueno, gaurkorako teknologia albiste berri batzuk ere prest, ezta, Luisio? Bai, eta nahi baduzu, hasiko gara bertsolari txapelketako finalera begira, bai. Euskarazko Wikipediak egin duen ranking berezi batekin. Ados, urte amaieratan ranking hauek nagusi, ezta, Luisio? Bueno, kasu honetan da, bueno, esplikatuko dugu. Bai. Igandean dugu finala, Iruñean, komentatu izan ditugu, teknologiarekin eta bertsolari txapelketarekin zenbait gauza, hilabete hauetan, seguri irratian esaio eta Twitchen saio hauetan. Baina, bueno, hau bat gehiago izan da, Euskarazko Wikipediak egin du begiratu, 8 finalista hoien artean zeinek dauka klik gehiago Wikipediak. Hau da, zeinek pizten du interes gehiago. Demagun, hola. Ez da zaletasun ranking bat, ez da noski honek irabaziko du predikzioa egiteko metodo bat, inondikan, baina argazkia oso berezia da. Esango dizut, 8 finalista hoien artean, Euskarazko Wikipedian bisitaldi gehien jaso dituena Nerea Ibarzabal izan dela. Gara, begira. Hilabetean, 3.100. Gero, Maialen Lujanbio, 1.600, erdia, gutxi gora bera. Aldea dago, Eta Amets Arzaiuz, 1.600, bueno, beste kopurutxo bat, baina behetik. Baina trampa dago. Trampa dago. Hau da, Euskarazko Wikipedian. Baina Euskarazko Wikipedian ardaunek egin dute arakatze bat, gainerako Wikipedietan ere zenbat bisita izan dituzten. Eta kontua da, Wikipedia guztien arteko bisitak zenbatuzkero, Amets Arzailuzek 5.500 dituela. Zerrenda aldatu egiten da orduan. Zerrenda aldatu egiten da. Eta Maialen Janbiok 5.400. Orduan, baina ze gertatu da hemen. Hoietatik, Arzailuzek eta Lujanbiok izan dituzten bisitetatik, hau da, horri ikustaldi hoietatik, 3tik 2 erderaz izan diala. Zehazki, gaztelerazko horrietan. Eta aldiz, Nerea Ibarzabalek gehiago uki baditu euskeraz, da gaztelerazko Wikipedian inork estiolako sortu horri alderik. Begira. Beraz, zerrenda horiek aztertu egin behar dira, Luisio? Bai, eta adierazten du, gora bera honek, bueno, Euskarazko Wikipediak alako Twitterren eta Mastodonen alako azalpen ari bat eman zuen grafikoekin eta auta hola. Eta, bueno, bortikan bildu eta sustatu atzara dugu. Eta honek adierazten duena da, jendeak nola bilatzen duen. 8 finalistek interesa piztu dute, argi dago. Eta demagun,
azkenengo bi txapeldunek, Amertza Azaiusek eta Maialen Lujanbiok, interes gehiago piztu dute, nolabait, esateagatik. Zenbaki globaletan ala da. Gertatzen da, bilaketa bat egiten dugunean eta Wikipediara goazenean, gazteleraz baldin badaukagu konfiguratuta gure ordenagailua, hori da. eramaten gaitu Wikipediaren gaztelerazko edukira. Eta itxura batean, gero badago hizkuntza aldatzeko aukera, juten bazara, Maialen Lujanbioren espainolezko Wikipediako horrira, aldamen batean, edo han interfazioen goian badago hizkuntza aldatzeko, baina ez du hori egiten. Eta ez da gainera bilaketa hauek direnik, bueno, seguraski, Euskal Herriko jente askok bilatzen ditu, eta kanpoko batzuek ere bai, akaso entzun badute gauza izen bat edo beste. Baina bilaketa hauek, pentsatu dezakegu, eta hala izango da, bertsozale euskaldunek eginak direla. Bakoitzak milaka batzu ditu, eta izen hauek puri-purian eduki ditugu, edabidetan, irratian, sustatun, eta telebistan ere bai, zuzeneko final aurrekoak nola eman dituzten. Euskaldunek bilatzen dugu Amets Arzalluz, eta enteratzen gara berataz, espainolez. Hiru bertsozaletatik bik, espainolez irakurri du Amets Arzailluzi buruz, eta batek bakarrik euskaraz. Esango dizut, sustatun hau nola titulatu dugun. Bai, ze harreta piztu dit niri ere. Lujanbio y Arzalluz, los más consultados por los bertsozales euskaldunes en Wikipedia. ¿Qué te parece, Ainitze, si comentamos la final del versolarismo ahora entre nosotros en Segura Irratia y Sustatu en este idioma? Provokazio bat izan da, esaldi hau, esan dizudana, eta Sustatu titulatu duguna, baina horixe da, fenomeno euskaldun bat, gaur egunean, jente alfabetatuaren txat, esan dezakegu, bertsolaritza, eta ez bertsolaritza bakarrik, gudanok aspaldi egiten gara, zango etzagun, taberna bazterreko euskara zer batetik, txokoko euskara batetik, gaur egun fenomeno kultural homologatu eta moderno bada bertsolaritza, jente alfabetatuak jarraitzen du, normalean, alfabetatuako batzuk eta ikasten nahi dian batzuk ere jarraituko duten, noski, baina hala ere, fenomeno hori goaz gero interneten horretaz informatzera eta espainolez enteratzen gara. Eta gakoa da, bilatzen dugunean interneten termino bat, Googleen, edo beste bide batez, telefonoak edo nabigatzailearen konfigurazioak espainolez baldin badaukagu, bideratzen gaitu espainolezko Wikipediara. Hori da. Bilaketa egin aurretik, konstiente izatea zer kontsumitu behar dugun gero, ezta? Bueno, ez gara kontziente, gure euskeraz ari garenean bilatzen gauzak ere, esaten ari garela gure ordenagailuaren konfigurazioa, gure navigazioaren eta gure telefonoaren konfigurazioarekin, esaten ari garela espainola naiz. Espainola naiz, emaidazu edukia espainolez. Maialen Lujanbio. Nola dago Googleek begiratzen du. Nork eskatzen dit, ordenagailu espainolez daukan norbaitek. Espainolezko edukia emango diot. Sistemak ondo funtzionatzen du. Nere Ibarzabalen kasuan, ez dago espainolezko horri bat, baina badago hemen horri relevante bat, berari buruz gauzak esaten dituena, euskarazkoa emango diot, bigarren aukera bezala, kasu horretan, bai. Orduan, zer egin behar dugu? Bueno, ikasin beharko genuke guzti hau gertatzen ari dela. Hori da, nengo konstiente izan, eta ondoren ba. Wikipediak ere ohartarazi izan du honetaz, adibidez, herri txiki infernu handi programa entzutetsua eta izan da, eta ematen zuten asteburu bakoitzean herri txiki bat tokatzen zenean, konprobatzen zuten gauza bera gertatzen zala. Herriaren izena jendeak bilatzen zuen, baina bisita gehiago zeuzkan herriak gaztelerazko horrietan euskerazkoan baino. Egun horietan, holako piko bat gertatzen zen interesean, programa ematen zen egunean, eta
baina jente gehiagok euskaldunak izan da, noski, herri txiki eta infernu handi euskaraz jarraitzen duen jentearentzako programa bada, eta batek ematen duena, eta hor ere, jentea espainolezko Wikipedia konsultatzen. Bueno, pues hau da, ordenagailuak eta telefonoak gaizki konfiguratu da ditugulako, espainolez egiten dutelako, guk jakin gabe, euskarazko bilaketa egiten ditunean, esaten diegu Google eta bestei espainolez ari garela, eta hau konpontzeko, bueno, ikasi egin behar da. Eta konfiguratzen jakin behar du. Eta badago behintzat webgune bat ematen duena pista bat horretaz, lehenhitza.eus, eta hori ikusi egin behar da. Gainera, lehenhitza.eus nabigatzaile bat irekitzen baduzu, berak esate dizu lehenengo biz, zure nabigatzailea hola dago konfiguratuta, espainolez. Naizta edukia euskaraz ikusi, berak esate dizu ohar batekin horrela. Eta, bueno, hortik aurrera, segun zer erabiltzen duzun, pista bat edo beste, eta konfigurazioan gauza bat edo beste, ukitzea dago, eta alaxe. Bai, webgunean sartzen zarenean, jartzen dizu ez, internetean ere lehen hitza euskaraz. Bai, orain aldamenean daukaten ordenagailuan sartuko naiz ikusteagatik. Bueno, niri esaten dit, zorionak euskaraz nabigatzen ari zara. Begira, mezu hori ere. Pero si se meten 2 de cada 3 vascos parlantes como nosotros, solo de 3 vasco parlantes, solo uno verá ese mensaje. ¿Qué te parece? Sí, porque en nuestro caso... Horrela gabiltza, eta barkatu entzuleok eta txutxerok, baina kontraesan komunikazioaren, interneteko komunikazioaren kontraesan horretan gaude. Eta hemen ez dago, gainera, ez da jaurlaritzak dirurik ez dela jartzen, o sistemak oprimitzen gaituenik, edo ezin dugunik ez. Denon esku dago. Hori da. Denon esku eta bakoitzaren esku. Bakoitzaren, ez? Hori da, hori esan da. Zea, ordenagailuak aipatu ditugu, baina mugikorrean... Mugikorrean azken baten zer da ba. Ordenagailu txiki bat, baina oso potentea. Baina hor ere, egunean ben konfigurazioen kontuaz eta horretaz ere hitz egin genuen, ez da? Eguneko telefonoen... Datuak ez ditugu eman, Luistxo? Ez genituen eman, bueno, eguneko, ontsia gogoratuko izugu, ariketa hori egin genuen, eta eguneko 17 zeuden ariketa ziginean euskeraz, eta igozan eguneko 28. Irabazi nabarmen bat izan zen, egunean behineko erabiltzaile, 60.000 erabiltzaile horien artean. Baina zenbat telefono euskal guztira zenbat daude. Eta irabazpen horretaz ere, egunean behineko sariaren bilako amu hori jarrita, eta laurden bat gure jokoaren zaletuen artean, laurden bat lortzen dugu. Hori ez daukatena gutxiago, eguneko 10 eta 20aren arteko telefono euskarazkoetan gabiltza. Eta teknikoki gehienak moldatu daitezkenean. Gaur egun saltzen dian. Bueno, iPhonea pixka desberdina da, baina iPhonea... Baina ipatu genituen marka... Badaola konfigurazio modu bat. Baina Androida, gaur egunean saltzen dian Android txukun xamarrak, esan nahi dute, 150 eurotikan garestinetara, merke eta txukunekin, merkeak ere maineko txukuna dira, esan da, oiek guztiak, ia guztiak euskaraz jarri gaitezke, eta ez jartzea da, pues eso, que te gusta el versolarismo, pero te da igual el resto de las cosas. Y podemos estar hablando así en los medios de comunicación. Bueno, zelako, jarri naiz pizkatola apaiz, Ez, baina, bai, ez gara konturatzen, eta agian alako kontrastek behar ditugu, konturatzeko da agian, begira, kontsulta hori ere... Bai, azken baten datuak dira. Googleek edo bilatzen du, zenbat jentek dauta Euskal Herrian Euskaldunak 600.000 baldin bagara, baina gero konfiguratuta Euskalduna bagin bagara 60.000, berak Googleek entzatzen du, ez zarete 600.000 lagun, zarete 60.000, nire datuak erakusten diate. Hori da. Hortxe gaude. Eta datuak aldatzea gure esku. Horixe da. Bueno, eta matraka honekin batzuk gabiltza 20 urte. Bueno,
azaldu dugu. Bai, Eta azaldu dugu. Datorren urtean berriro azterketa eta Ai, berriro bronka bota beharko dugu. Segurazki. ai ama, begira, eta Bueno. sustatu nala gertatu zen ere, harrituta eta begiratu nuen ea euskaraz edo ordera zegoen orrialdea edo esan duen, Luis Txori Pero abisatu behar era un dio. buen titular, ¿no te Era, parece, Anaitze? Que era un buen sí, titular, que sí, sí, llamaba la sí. atención Llamaba la atención. sobre el problema subyacente. Sí, Ondo Luis esan Txori. da. Tienes toda la razón. Bai, hala da, hala da. Hala gabiltza. Hala gabiltza. Bueno, eta Beste zerrendak konturen bat aipatuta, aipatuko dugu, edo, a ber, venga, bai, zuk ere proposatu zen izkian atzo batzuk, eta atara zazuzuko oraingoa. ba, Lau gai ata egin dituen, ez da gidarak sartuko garen, baina beste bat bai oraindik bai, noski, noski. amaikak arte, venga, zaidazu, zein Bai, komentariko dugu, zein agian, gustatu zaizu. ez dakit, Japoniara salto egingo dugu? Bai, hori da, horixe. Ados? Eh, Egun hauetan, berritasun literario Mhm, gehienak Durangon aurkeztu dira, hori da. baina Euskal Argitaletxeen sistema eta autoren iragarpenak eta presentazioak Mhm, eta horretara bidiratzen diralako, baina baita ere egun hauetan beste nobedade baten berri izan dugu eta Japonian izan da. mhm, Eta da Bernardo Atxagaren liburu baten japonirazko edizioa publikatu dela, mhm, eta hori baino gehiago zelako edizio berezia den kontatu dugu sustatun. Bueno, batetik dira, da Xolaren abenturak. Xola da mhm, aurrentzako pertsonaia bat, txakurtxo bat, euskeraz uste dut 4 liburu atara izan bai, dituela Bernardo Atxagak pertsonaiarekin, mhm, baina inglesezko edizio bat egin zan, laurak bat egin ez, tomo bakar bat, eta mhm, horren japonierazko edizioa itzulpena egin da. Ez dakit, zehazki, xola dan hitza bakarrik, edo xolaren abenturak, bai, japonierazko karakteriak ez baititu tiratzen. kontzeptuak hartzen ditu ere, Baina hori da. bai, Eta mhm, liburua digitalki dago, ados, baina aldi berean kutxa batean dago. Eta kutxa bat da Japoniako editorial importante batek, bere 100. urtean egin duen edizio berezi bat. Eta da, mhm, 125 haur liburu, haur literaturako liburu, onenak, eurak izendatuta, eraki dituztenak, ez? Klasiko batzuk egongo dira tartean, Andersen bat, eta Espainiatik mhm, adibidez Platero hilo Juan Ramon Jiménezen ipuin bat astotxo bat mhm, egin, eta hori ere euskarara etorri zen. Bueno, bai, hori Atxagaren xola, eta mhm, beste 125 osatu arte. Baina bai, guztiak liburu, ez da holako kutxa erraldoi bat, da kutxa bat, non liburu bakoitza azalduta, kutxa baten barruan hola edizio oso dotorea, mhm, tapa gogorrak, eta bai, argazkiak sustatun bai, ikusi bai, dituzte, irudiak oso mhm, polita dira edizioak, bai, azal bakoitza, liburu bakoitzak bi horriko azalpen bat dauka, ilustratu mhm, egin dira liburu bakoitzak, eta QR kode baten bidez sartzen zara liburu batera. mhm, Orduan, mira, orain ari naiz ikusten sustatuko artikuluan, mhm, xolaren horrietan, ilustrazioez aparte eta japonierazko testuez aparte, QR kode hori dago, eta hau gustatzen zait, sartzen naiz eta orduan eskuratzen dut xola digitala. mhm, Eta aldi berean, egingo dutena da, bueno, haue 125 artean demanda daukatenek, bisita gehien dauzkatenek QR mhm. kodearen bidez, horiek, bueno, aparteko liburu bakan bezala ere atarako dituzte. Begira. Eta, baina, Bueno, bueno, horietan ere ikusten dugu, Atxagaren liburuari jartzen da, liburuari dagokionez azalpen orriak, ez? Eta bai, argazki horretan, eskuinalden beran ikusten dugu ere Bernardo Atxagaren, bueno, ez dugu ulertzen, bere baino, arpegia da, bai, uste hor, dugu bere informazioa izango dela, ez? bai, hor, Idazlearen ez dakit informazioa. japonieraz, baina esaten dizut nik, hor jartzen du, Bernardo Atxaga euskaraz idazten duen
idazle bat da, hizkuntza txiki bat Europan patin-patan. Seguro, alako zerbait Seguro, jarri. nik uste informazio hori jartzen. Alako zerbait jarriko duela, bai. Alde batean Bernardo Atxaga, eta beste aldean nik esan dizudan QR kode hori, QR-a, hori Japonian mugikorretan dago orain dela 20 urtetik. QR kode irakurketarena, eta oso metodo erabilia da, edo zein eduki informazio gehigarrietara iristeko, eta horixe. Gurean nobedade modura. Ez pentsa, adibidez, laburki aipatzearren, etzegoen gure artikulu zehazte honetan, baina Gaztezulo, aldizkariak atera duen liburu bat, kantuekin eta horrela, kantu ilustratuak, bigarren tomo atera dute, lehenu izan zian, euskarazko 100 kantu, izan behar dizut, bilatu behar dute, artxiboan izenburua ondo esan behar dugu. Bai, hortan nabi nik ere. Hor, propaganda egin behar diegu. Kantu eskukadak. Kantu eskukadak. 100 izan zian lehenengo tomoa, onjala urte bete edo bi, nago seguru, eta bigarrena etorri da. Eta hor ere, QR kodea bat dago, kantu zerrendara iristeko. Eta ez dakit ze plataformatan da, uste badoken bidez edo, euskarazko musikaren biztataria, horren bidez edo, entzun ahal izaten dituzu kantuak. Orduan, begira, liburuak eta QR kodeak, ez bakarrik Atxagarena, baita ere, kantu eskukara hauek. Bai, eta badokatarian, sortzeko playlist batera bidea. Hori da, playlistera. Erabiluen gehigarri bat. Ez erola? Bazegoen. Begira, Japoniako argitalpen berri horrekin amaituko dugu. Eta, eskerrik asko, Luztxo. Eta momentu zurrengo astean... Urrengo astegunean ere, bai, hemen gaude. Zakit, olentzerok alde zaurretik albisteren bat ekarriko digun, bestela zeo zer egongo da. Publikatuko duguna hemendik aurdura arte, eta zuekin partekatzeko. Oso ondo, Luztxo, esan bezala, mila esker, eta urrengo ostegunera arte. Agur. Ondo izan, agur.